hamairu. Gure Sagardo Berria! Beharra da, beharra. Horra lanaren eta fruituen adibide bat edo bi. Lore sorta bat anonimoa pelikula dakar hori. Kasagasti bat ez ote daba alderantzizko histori. Fruituak berak ematen ditu ta ez du pentsatzen nori. Oso goxu, eratuko erraza. Bai, bai. Ez da izosoa ditu, baina nahi ondo oso ondo sartu zaiz. Bai, bai. Ilusioa berezi aiten duen ekitaldia, eh? Bai, bai. Hemen bertan gure jende intartian. Gure rizan. Bai, hala da. Baina alako gauzak eta irekitzen etortzen dianak denbora da, normalean izaten da, urtean zehar zerra egin du jendia, eta hori da pelikulak oso ondo harrera oso ona izan dula, eta horren reflejo da, eta hori oso pozarria da guretzat, espeziala. Ni Euskaldun berrian asenez, ba bueno, ba Basauritik etorten nintzen autobusetan, aek atxotxetara, aztigarra dara, eta bueno, pues, harremana, oso ona, niri lagundu dozte euskeraz ikastea, eta bueno, azkenean pelikulak itera. Eta zure kasuan, esan dezu inoiz etzinala egon, Sagardotegi baten, zemuzkoa iruikus? Ederra, ederra. Ezkeri Sagardot esautu ditut bodegak, kanpoan kupel batekin, intxaurrekin da zera jaten, eta klar, hau ikustia, ba, no. Nire Sagardoteko esperientzia, goen ja gutxi goetortzen naiz familiakin da, baina lehen sarriago, ederra, ez dut behin egizki pasea Sagardotegi batean. Giritzen zaitoki ederra beste jende kuadrilak eta nazteko eta jendeak ineoteko, berriketan nahi biltzeko toki ederra, txotxitean bitartean, nahi gustatzen zain. Izango dira urten Sagardoak, aromatikoak ere bai, txinpartatxuak ere bai, aliberean. Eta, bueno, iaz baino lehunagoak, nik uste, eta, bueno, probatzeko momentuan, hauan, ba, sensatzio oso borobil ematen dutenak, ez?